Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongi etorri bigarren kafera. Musukatu lagunak, musukatu bikotea, musukatu familia, agur apirilak, gaur barkatu apirilak 13 musuaren mundu eguna da eta mentxe gabiltza. Ez dakigu oso ondo zein den musuen jatorria, baina eguna ospatzeko ideia 2013an sortu zen. Bai, eta zergatik apirilaren 13a bada 2013ko egun hartan historiako musu luzeena elkarbanatu zuelako bikote batek. Ekatxai eta Laksana Tiranaratek 58 ordu 35 minutu eta 58 segundoz elkarri musu eman zioten. Tailandian antolatutako lehiaketa batean izan zen, guztira 9 bikote aurkeztu ziren ekimenera. Arauak berdinak ziren guztientzat. Ezkonduta egon behar zuten, musuak ahoan izan behar zuen, eta ezingo zen inolako etenik izan. Geldirik eta elkarren ondoan egon behar zuten aulkirik, mairik edo bestelako elementuri gabe. Komunera ere musuka joan behar ziren. Begiak irekitzeko unean ez zala zerua ukitzeko gara bimusu ematea falta da. Berrogeita 18 ordu baino gehiago igaro zirenean, bi bikotek bakarrik jarraitzen zuten lehian. Orduan, Jaroek Ansominek eta Sitamton Gok izeneko beste lehiakidek amore eman zuten. Nekeak eta lorik gabeko orduak nagusitu zirelako. Txapeldun eta errekorraren jabe berri gisa, Ekatxaik eta Laksanak 2 minutu gehiagoz eutsi zioten musuari. Lorpen horregatik 2013ko apirilaren 13an biak errekorrak Guinness liburuan sartu ziren eta $3,300 eta 2 diamantezko eraztun lortu zituzten. Urte batzuk pasa dira, baina inork ezin izan ditu gainditu. 58 ordu gehiegitxo da, baina eman musuak ikerketa askok diote osasunarentzat onak direla. Ekatxai eta Laksana ez dira sekula gaixotuko. Muy atatza, ez eta erderaz poster baten daukat logelan Julieta deneaz labarrak aldapetan lasai ibili teknoa triki flying free zuentzat musu bananana biziko dut orain biziko dutena azkena balitza zalana zuentzat musu bananana biziko dut orain biziko dutena azkena balitza zalana. Baita Iunek esan duenaren arira, musuak droga natural moduko bat omen dira. Nik ala sentitzen ditut behintzat. Gorputzak plazera ematen duten sustantzia batzuk jariatzea eragiten dutelako. Endorfinak eta oxitozina bezalako neurotransmisoreak adibidez. Gainera musuek garuneko hainbat sistema aktibatzen dituzte eta dopaminaren ekoizpena ere egiten dute. Erresonantzia magnetiko egindako ikerketa baten arabera, musu grinatxu batean, plazeraren hormonak duen eragina kokaina edo heroina bestelako sustantzien antzekoa izan daiteke. Musukatzeak aurpegiko odol fluxua handitzea egiten du eta horrek kolagenoa eta elastina ekoiztea dakar. Proteina horiek larruazalerako mantenugai nagusietako bi direnez, esan liteke musuek larruazala bizi berritzen dutela eta zimurrak agertzeare atzeratzen dutela. Gelako ilun tasunean elkarrekin dagupiok bateginik hasi gara oearen besoetara jauzi gara elkar lotuta
Entzun hau zebitxia, emakumeek musuei gizonek baino garrantzi handiagoa ematen omen diegu. Estatu Batuetako Albaniko Unibertsitateko lan batek iradoikitzen duenaren arabera. Bai, adi, emakumeen euneko 14,6 soilik esan zuen sexu harremanak izango zituela aurretik musu emanetzion norbaitekin. Eta gizonen artean berriz euneko 52,8 prest legoke. Ikerketa berean, esaten zuten gainera, emakumeek lehenago baztertuko luketela bikotekide bat musu emaile txarra izateagatik. Badakizue, eman musuak hori bai ez edozein tokitan. Behin irakurri nuen Ipar Euskal Herrian tren geltokietan musuak debekatuta daudela. Antza denez, 1910ko apirilean sortu zuten lege hau. Musuen ondorioz, trenak berandu iristen zirelako. Arestia da musu bat orain, gorde bagenitu doan zirenen. Orain maite zaitut gehiagotan, elkarri esatea normala izango dela. Del cim del riu és sent que creix a poc la pluja. Si ens enganxa pujant contra corrent ja ens ho farem. Agian horregatik, Ingalaterrako Warrington Bank tren geltokian musuak emateko leku zehatz bat jarri dute. Hango edabidek diotenez, zonaldeko taxilariek eskatu zuten debeku hau, bikotek deskarga eremua oztopatzen zutelako. Amerikako Estatu Batuetako Marylandeko Halethorpe hirian, udal jurisdizioak dio segundu bateko musuak soilik daudela baimenduta. Luzatzen badira, bikotea espetxeratu egin dezakete egun batzuetan, edo isuna ordaindu beharko dute. Eta Iowan aldiz bigotedun gizonek ezin diete kalean emakumei musurik eman, hala dio legeak. Hori bai, soilik bigotedunak aipatzen ditu. Torkizunaren denaldiak esan zenidan, baina endazaia dena apurtzea musu batekin agurtzea amaiera. Musuak jasoko dituzte ziurrenik gaur urtebetetzea ospatzen ari direnek, adibidez, Joseba Sarrionandiak. Gaurko egunez jaio zen 1958 Jurretan. Ezaguna da denontzat sarri, baina bi hitzetan deskribatu beharko bagenu, idazle oparo hitzak erabiliko genituzke. Obra zabala idatzi du Sarrionandiak. Generoia guztiak landuz kronika, ipuina, eleberria, saiakera, poesia eta gazte literatura. Sariak ere mordoska bat. Ignacio Aldekoa saria 80. urtean Magi Indazu Kamamila ipuinagatik, Resurrekzion Maria Azkue saria 80. urtean ere Izuen gordelekuetan barrena lanagatik. Bilboko udalaren lehen ipuin lehiaketa 1980an Enperadore Eroa ipuinagatik, Kritika saria 1986an Atabala eta Euriagatik, eta 2001an Lagun Izoztuagatik. Euskadi saria 2011an saiakera arloan, Moroak gara belaino artean lanagatik. Askatasuna barreiaturik Espainia, Euskal presoak ala ituzte Logroñon eta Malara, Darokan, Huelvan, Burgosen, Cuencan, Granadan eta Avila. Non dago gure askatasuna? Tira, gaitezen musuak banatzen. Nor dator gaur? Bueno, Inigo, gu geu, ez alda nahikoa. Maite dutak, musuak, astelena goxatzeko ezin aproposagoak. Telesaide eta pelikuletan ere musu esko ematen dituzte. Puri-purian tartea ere izango dugu, Imanol eta Enekoren laguntzarekin. Baina kanpokoei musu eman nahi badiezu, Inigo, landerkor nago ere badator. Baina ez dakar musuak emateko moduko gai erromantikorik gaur anisak isazitze egingo dugu. Eta euskaltzale independentiston topaketa aitzakiatza hartuta, Euskal Herrian euskarazeko intzagurrutxagarekin ariko gara, euskararen inguruko oldarraldi eta arrotasun. Entzuleo, Kapirilak 13 ditu gaur eta astelena da askorentzat, kristorean astelena, animo, gora bihotzak, altza burua, eostuna etortzen badare. Naiz irratian zarete, bigarren kafean.
Zuekin entzuleok, June Romatet Ibarguren egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarrandi egunon. Kaixo. Izketan ari zeizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1171 garrena du. Apirilak 13 ditu, goizak 10 eta 18 izango ditu, 8 segundu barru eta gu 3 gara, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete bai, naiz irratien. Lau paret ez duen artean, gure aurpegiak beste batzutan bilakatzean, ezin dut ahaztu. Egunon gaztiak diot hemendik txatean, egunon, bale, egunon denoi bai, egunon musu potolo bat zuentzat dionekanek, ze goxo eta ze politak diren musuak, niri musuak noiz galdetzen du Gorkak, noiz, dantza 56, nik dantzaren neurtze esparrua, bere nolabait esparru dinamikoa, rango dinamikoa ja galduta daukat aspaldi ez dakizinen, baina tira, ondo, kulturzastere Euskaldun independentiston topaketetan izango da, nola da? Bai, Euskaldun. Bai, ez da, ondo hori Euskaltzale. Euskaltzale barkatu, eski Gorka jarri du berrinterpretatu hartzen mezu bat, eta harin nintzen pixet improvisatzen, bai. Topaketetara joango dela eduki sortzaileen tailerrera, bale? Ba, gero komentatuko dugu, hau ere, intzarekin, nire maite duta da, ze ederraren batean, Hondarribian izan intzela, bazkaldu antxe batzokin, ikusi nituen estori batzuk Gorka. Ba, ondo jan gainera, Ondo jan gainera, Hoi Inigo dio Indiokerrek, ze ederra dantza atzera zoazenean, mikro baztertzeko ematen diozun tokezitoa, ze ona, hau. Bai, behingo zorekatu nuen, flexo edo besu hau, eta nahiko txukun egiten du horrela aurrera tatzera, bai. Bueno, ba, hoxek gure txatean dauzkagun mezuak, helarazi zuen maite dutak nahi baduzue behintzat, baina gu gurea kontatuko dizkizuegu, June Romatet, zein da zure maite duta? Ba, nik ez neukan maite dutik eta gure sarrerak ondo esaten bezala gaur, muxoaren eguna datakotxean etorrela entzun dut hori irratian, eta etorri zait burura maite ez dut bat muxuekin harreman dutan. Dala, ez dela maite nik ez baditut bi muxu eman nahi, emakume bezala irakurtzen dauzulako bi muxu ematen. Askotan pasazaidalako, ba, ni naiz pertsona bat, segun zeinekin, ez daukatena afektoa emateko gogorik ere, eta nahiago dudana eskua ematea, ba, lehen topaketa horretan, eta askotan gertatu zait, ba, gizonekin egonda, niri bi muxu ematea, eta beste guztiei eskua ematea. Eta pasazaitere, eskua luzatzea nik, eta pertsona horrek eskua heldu tira, eta bi muxu ematea. Eta, bueno, ba hori da nire, labur hori da nire maite ez duta, ze iritze zait asko gertatzen zaigula emakume garenoi, edo emakume bezala irakurtzen gaituztenoi. Askok badakiten hor zaren bidez. Gaur goizeko 10etan Goiuri maite dut gabe zegoen. Ba, gauzat, esango izut aldatu egin dut. Badaukazu? Lotxago. Zuek proposatu didazuena, aste honetan zer erabiliko dut, baina gaur beste bat erabiliko dut. Entzuleok maite Guk duten... abisatuko dizuegu, noiz erabiltzen duen guk esan dakoa. Hori da, maite duten merkantilizazioa dago hemen. Hau gorde egingo dut, honi inflazioak eragiten utziko diot, honek indarra irabaziko du datozen egunetan, eta beste hau hemen, zera,
erositako prezioan, osaldutako prezioan neukan hemendik eta hause botako dut gaur, eta, bueno, aizue, hau ere, lanbide bat bezala hartu behar da, maite dutak egunero pentsatzea, eta guk holaxe ofizio moduan hartzen dugu, maite dute sorkuntza prozesu hau. Beraz, Goiuri, zein da, zure deskarte, zure finantza sisteman beste nolabait kutsatxo batean kokatu duzun maite dut hori ordezkatuko duena? Claro, kontua da, badagoela, gaur erabiliko dudana, gaur iraungitzen dela. Hori izaten da, produkto finantziero iraungi... Iraunkorra. Ez? Ez dakit, nik diru kontuetaz ez dakit zipitzik ere. Galkorra izango zen. Galkorra, oso ondo. Bueno, kontua da, gaur dela musuaren mundu eguna Juneko oso ondo esan duen bizela. Eta bat egiten dut Juneren maite dut ezarekin, baina nik maite dut bat daukat dela. Ea nola azaltzen dudan. Faltan botatzen ditu dela morreoak, musukatzeak. Ze zu gazteagoa zarenean eta lehen musua ematen duzunean, ez? Beste norbaitekin, hor gero normalean egoten dira urte batzuk zure harremantzeko modua beste norbaitekin, ez? Zure sexu modu bakarra morreoak direla, ez? Koitora iritsi aurretik. Eta ordan, zuk bikoteak edo lagunak balin badituzu, egiten zara, ordu luzez musukatu beraiekin. Hasten zarenean norbaitekin ateratzen, eta horrelako gauzak berezikin erabea zarenean, ez? Eta iruditzen zait, orduak, gero iruditzen zait, iristen denean ja, zure lehenengo harreman sexuala, lehenengo koitoa, eta hori iristen denean, gero ja, morreo hori geratzen dela bigarren plano batean. Ez dakit, ados zaudeten nerekin. Ja, etzarela geratzen, zure bikotekidarekin banku batean egoteko musukatzen, ordu bat, 2 ordu, 3 ordu, ez? Orain ja, beste zen elkar hartu eman hori, intimitate hori beste modu batzuetan ematen delako. Eta orduan, iruditzen zait, galdu egiten dela, morreoek, musukatze horiek zuten xarma, eta gaur ere maite duta da, faltan botatzen dudala hori sentsazio hori. Egoten ziren zinenean norbaitekin ordu luzez musukatzen, eta ez zegoen gehiago, musua zen klimaksa, eta musutik gorago ez zegoen ezerba. Hor, musukatzen banku batean eserita. Iruditzen zait. Piskat gero, morreoak ez du hartzen bakeak egiteko prozesuaren tokia pixka bat. Nola? Ikusango nuke bikote batek denbora luze xamarrean gutxi elkar morreatzen duenean, bronka izan eta ondoren bakeak egiteko prozesuan, eta askotan sexu harremanean, edo koituan buka daiteken bake prozesu horretan, hor morreoa berpiztu egiten dela. Badela, egiteko pasio bat ekaitzaren osteko zerbait. Ez dakit, Sentsazio daukat, ez da, enagola oso ziurre, hau beti horrela den, baina... morreoak faltan botatzen ditu dela hori da. Tere maite duta morreo entzako. Butters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up but I can't find the words. Xat morreo giroan jarri nahi nuen abestia, baina ez dakit, ondo. Bai. Xe tristito da. Bai, pixka bat. Igual da, gehiago emango ez diren morreoi eskinitako kantu, ez? Neri gehiago, nire morreo garaiatera narama, bestegit, zure doinua, zer. Zure doinuak. Zure doinuak. Hoi da lain, ez? Edo, Ez, zakit zinena den. Zure doinua dago hemen Malakiasen remix bat, zure doinua zinena da berez. Lorrena hori da. Lor. A ver, barkatuko diate hemen Lady Gaga eta konpainiak, baina...
super Hori zen, morreo. barkatu, hori zen dantzatzen nahi zinenaren... A ver. Zergatik zirudien momia bat, June? Ez etxein gure entzulei Noiztik- esango diogu. Ez dakit, zuei ez zaizu gertatu guri behintzat, agian... Bueno, ikasbidaiak ez, baina bi egun eskolarekin joaten zarenean, ez dakit, zubatzara edo dana delakoa, eta ordan gau bela egiten duzu, eta dantzatu... Zertzaude, prom batean, hola Ez dantzatzeko. tezu inoiz horrela dantzatu norbaitekin? Ez, ondo dantzatzen dut, ondo heldu. Ez baino, 12 urte dauzkazunean, ondo heldu, ez tezu. Nola ez? Ondo helduta horrela, ez guk... Ze lotxa da dantzatzea. Hombre, eta sorbaldan. morreo politenak eta urdurienak ere garai horretan dira. A ber, 12 urterekin dantzatu pega egin da ez Ba, duzu hola egiten. dantzatu baino ez du dantzatzen. Hemen, estatu batutan urte bete pasata, bain prom batean. Ara. Ez? Ez? Nik online rigido hain ez dut gogoan. Kasika nik kristau eskolan ikasi nuen, eta orduan Jesusit hori leku egin bertzitzaion. Egia da, normalean bitartasunaren mundu honetan, mutilek gerritik heltzen genuen, eta zuek sorbaldetatik. Eta horrek pixkat momia kokatzen du egia da. Ikusten duzu? Hori? Baina hori zen momento gertatu da. tensito. Gertatu zaizu noiz Baina baitari. gero ja pixkat hurbiltzen joaten zinenean, zuk besoak inguratzen zenitun lepo atzetik. Bueno, ez dakit. Irakasleen aurrean? Ez que, a ver, nik ez dantzarik egin, ez morreatu, ez larrua jo irakasleen aurrean. Nik enforreatu eta larroa jo ez da ere. A ber, dantzatzetik larroa jotera badago hor espektro bat kristona. Zu bai espektroa. Ez bezala maite izan zaitu dala askaritzagun bihotzak idatzi zatal berri bat gaupada luzeak Garapenik eman nahi diozu maite dutari edo ez behar duelako esan nahi dut, ea nerearekin hasi nahiteken galdetzen ari izango Juri. Bota. Bai, Batez ere hau beteta daukalako, ahoa bete kuki. Julen Goikotxa gure lankideak utzi didalako hemen gai eta kaxa eta esan dit, larun batean utzi nituen zuretzako. Julen Goikotxa bai ez da izauzu hau mesedez. Goizeko 10 eta 30 minutu, nik bi maite dut ditut. Gerraro. Bat atzoko Parirru berekin dago. Espairik gabe. Neon, gaur, rehabilitazioan desaetzen. Zenbat arratuko inigo gaurko saioan, atzoko finala bukaera horren inguruan hitz egiten. Bai. Zalantzarik gabe, aste guztia pasatu hemen ziklismo giroan, kontatu dizuegu, bazegoela horre igandean itzordu potolo bat ziklismoaren munduan, eta zen Paris Rube. Eta, nik askotan aitortu dut, Bout Banar ziklista oso gustoko dudala. Gizajoare bada pixkat, ez dakit, galtzaileen klubeko ziklista horietako bat, gauz asko irabazi, baina gauz asko irabaztetik gertu ere galdu dituelako. Atzo nire inguruan pertsona batek konparatu zuen pelotako albizu izan daiteken horrekin. Jende guztiak irabaztea nahi duen pertsona horrekin. Bai, eta oso politi izan zen, atzo, jende asko postu zelako Banerten garaipenarekin, ez? Uste dut bazegoela hor, behar bat nolabait Banerte garaipen hori eskuratzeko, edo nolabait sentitzen zuela jendeak zilegi, eta gainera Pogačar, ziurrenik historiako ziklista honena dagoeneko Badenaren parean, ari garaipen eskuratzea lortu zuen, eta poza handia eman zidan. Bai, onartu beharra daukat. Eta hori bai, azken kilometroak ikusi izan nituen, anaiaren etxean haren urteak ospatzen ari ginelako, eta ezken orako telebista jarri, eta gero ja ikusi nituen momentu horretan. Baina atzo gauean etxera iristerakoan, azkeneko 1 kilometroa jarri nituen, eta ibili nintzen gozatzen Paris Ruberekin. Yo vengo a ofrecer mi corazón no será tan Eta beste maite duta, akaso pixkate sakonagoa. Uste dut irratian kontatu dudala, oso gertuko lagun bat hiltzen ari dela, atzera bueltarik gabeko minbizia bat duelako, dagoeneko etxean da, eta jakin eta onartu ere egin behar izan dugu denok, etxera sartu zen unetik ere, etxetik etzela gehiago aterako, ez bazen ura lurperatzeko, ezta? Eta, osasunaren eta minbizia ditxosozko horren kodigoetan ere, jakin ez dakigu, maiatzean hilko den, edota
urrian hilko den. Ez dago horren inguruan zehaztasun handirik emango duen inor eta ulergarria da. Eta bere bizitza bukatzeko zain dagoen horretan, eta denok ere nolabait hor aldana luzatu baino minik gabe eta duintasun minimo batekin gertadadin horretan, bizitza ilusioak ere ez dira mordo bat, oetik mugitu ezin daitekeen pertsona batentzat, tarteka konbertsazio goxo xamarren bat izan, gogoratu bizitako momenturen bat, kontzertu hura, baketa hori erori zitzaizun eguna edo eta milaka pertsonaz beteta zegoen garai hontan Wanda Metropolitano den, eta orduan beste izen bat izango zuen futbol zelai erraldoi batean, lehenengo bombo kolpea jotzera joan eta zure bomboko maza, bomboa jotzen duena askatu zeneko anekdota mila hoiek ezta. Gaizki usaintzen zuen estatu batutako areto hura, eta Mexikon barrena izandako istripua mila kontu bizitza osoan musikan pasa dituen pertsona batentzat. Eta esango nuke, gaurkoz eta gaunden puntuan, harentzat ilusio pizgarri edo mugarri itxo batzuk direla, haren inguruan elkartu eta musika jo eta kantuan aritzen garenekoak. Eta atzo arratsaldean ere elkartu ginen, Iñaki Salvador pianista ondia, joan den astean zoriondu genuen bere urtebetetze egunagatik, baina batez ere zoriondu behar da alako musikaria handi bat edozin egoeratan moldatzeko duen lausotasunagatik, hau ez da goi mailako musikarien artean beti gertatzen. Bueno, bestelako lagunak elkartzen gara, Amets, nire lagun Mitchell bera handiko betik alduen bezala kantatzen. Eta egia esan egun gogorrak izaten dira, askotan kantuak berak ere garamatzalako onkidurara, garamatzalako malkotara, berriro giroa berreskuratu, frustrazioiek kudeatu, energiak gora eta bera eta alde batera eta bestera dabiltzanekoak, baina tira, guzti hori nolabait kokteleran sartuta ere, uste dute egun horiekin asko gogoratuko garela eta atzokoa igandea zen nolabait elkartzeko topatu genuen une horietako bat, uste dut gehiago egongo direla, baina egiten dugun bakoitza ere, bizi dugu azkenekoa izan zitekenaren sentsazio horrekin eta horrexegatik nire maite duta. Arratsalde egun horiei eta Fito Paezen kantu hau jotzen dugulako beti edo tarteka areke gustoko duelako. Jo vengo a ofrecer mi corazón, honekin egingo dugu rengo minututxoa, eta bagoaz segituan gure gaurko lehen gonbidatua orkestera. Cambiarla por cambiarlo más. ¿Quién dijo que todo está perdido? Yo vengo a ofrecer mi corazón. Goizeko 10:35 minutu eta aurrera egin aurretik Goiurik argitu egin behar du, gai bat. Txatean idatzi dute Goiuri, lenguan amestu zen un ziklistakin, ze pasa zen? Kontatu nuen pasaden astean nik egun batean amestu nuela Matias Eskelmosekin, eta pentsatu nuela, honek esan nahi du gaur irabazi egingo duela, itzuliko etapa. Etzen gertatu, baina zer gertatu da Matias Eskelmosekin itzulian? Zer moduz, ondo bukatu du, gaizki bukatu du, badakigu? Ez ondo egin, nahiko gris esango nuke, Goiuri. Oraintxe buruz ez dakit, baina denbora dexente galtzen ibili zen, eta esango nuke nahiko justuko. Orduan esan dezakegun, ere ametxek oraindik ez daukatela premonizio gaitasun hori, ezta? Ez, badakit, iesaldian izan zen azken etapa horietako batean, baina iesaldiko indartsuenen artean ere etzen izan, eta nahiko atzera. Ez dakite, oraintxe zalantza daukat azkeneko etapa egin ote zuen ere, baina, justu xamar, Goiuri. Bueno, ezarka bat emendik, Matias Eskelmosi. Nadando en contrapedal, hundidos en la general, pero a flote. Cromos, naipes, sombras y estas... 14. amaitu zuen sailkapen nagusian Matias Eskelmosek. Lehenengo egunetan nahiko hautagai nagusienen artean egon, bigarren izan zen mendukiloko etapan, baina gero, zuk berarekin amestu zenuenetiko Juri esan nuke pixkat. Okerrera egin zuen. Bai, maldan bera baino maldan gora egin zitzaiola bizitza pixkat. Bueno, pena bat aizu.
Bueno, txukun, txukun. Besterik gabe. Carne de metavolante, flota de medusas al sprint. Agosto. Eta gure txatari azken bistazoa, kaixo egunon dio Edita Brokosek nork ipintzen du musuaren eguna eta bar. Musuak egunero, musu asko egunero. Bueno, bai, Edita Brokosek askotan bidaltzen ditu musuak, eta askotan zetzu, kaixo hemen nago. Sofá va nadando en contrapedal, hundidos en la general, pero a flote. Goizeko 10:38 minutu entzuleok, orain bai, aurrera goaz, gure gorko lehen gonbidatua, zuekin elkarbanatzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Euskara, Euskaldunak eta Euskal Herria ardatz lanean aritu dira urte luzetan Euskal Herrian euskarazeko kideak. Borroka ezberdin askotan izan dira, kalean, epaitegietan, sareetan eta beste 11 tokitan. Borrokaz gain, ospatzeko eta hausnartzeko tarteak ere izaten dituzte. Eta hori egingo dute bi egunez, euskaltzale independentiston topaketetan. Barne kontra esanak zuritzen hasi zait folioa. Orain ezaki zer esan orain. Bigarren urte antolatu dute eta apirilaren 24 eta 25 Azpeitian elkartzeko dei egin diete Euskal Herriko norbanako zein eragilei. Egitaraua prest dute eta prestakuntza guztiaren inguruan ariko gara gaur Intzagurutxagarekin, Euskal Herrian euskarazeko kidearekin. Baina azken asteetan gure herrian eta gure hizkuntzaren inguruan mugimendu asko izan dira, positiboak zein negatiboak, eta gai hauek ere errepasatuko ditugu. Oldarraldietatik euskararen aldeko borrokak aurrera eraman eta garaipen txikiak lortzera pasagara egun gutxiren bueltan eta horregatik dira garrantzizkoak euskaltzale independentiston topaketa bezalako guneak. Beraz, buelta askorik eman gabe, has gaitezen hautsak arrotzen, egun honetan ongi etorri Intzagurutxaga. Egunon, hurbildu mikrora. Egunon. Ez nekien hasi ginen oraindik edo sarrera amaitu zenuen edo ez. Bai, egunon. Bueno, intzalenagotik etorria denez libratzen da gaurko egunean behintzat bigarren kafeko bigalderetaz. Eta beraz, bai intza lehenik eta behin galdetu nahi nizuen, aipatu dut, apirilaren 24 eta 25 Azpeitian elkartuko zaretela, zemuz doaz prestaketak. Jada bi aste besterik ez zaizkigu geratzen, beraz esan genezake, dana bideratuta dagoela, beti falta dira, badakizu, azken kontuak, lotzeko geratzen diren azken harimuturrak, baina esan genezake prest dagoela, eta orain euskaltzaleen momentua dela, bai sarrerak erosteko, agendan egun hori gordetzeko, eta gusaiatuko garela behintzat, egitara oparo bat prestatzen, eta joaten direnak, izan dezaten, aipatu duzun gixan, hausnarketarako eta euskararen bueltan hitz egiteko, pentsatzeko espazio bat, eta horrez gain, baita ere, isialdirako eta ondo pasatzeko eremu bat ere bai. Aipatu du, ez, iaz hasi zenuten, egin zen lehen topaketa hau, nola izan zen suposatzen dut ondo joango zela aurten bigarrena antolatzeko? Bai, Bilagunan egin genituen,
ideia hau edo horrelako topaketa bat sortzearen asmoa sortu zen 2019 eta 2021 urte artean EHren baitan barne prozesu bat egin zen, eta hor horrelako espazio bat sortzearen garrantzia nabarmendu zen, eta lehenengo topaketa hura gu oso pozik geratu ginen. Garai hartan Euskal Herrian euskaraz zetorren garai ahulago zegoen garai batetik, eta uste dugu topaketek eman zigutela baita ere, agendan Euskal Herrian euskaraz eragile gisa agendan jartzeko aukera bat, baita ere Euskal Herrian euskaraz zertan zebilen edo aro berri honetan zertan hasiko zen interesa zuten jendea ere gerturatu zen, eta uste dugu lehenengo topaketa horiek aberasgarriak izan zirela, eta bigarrengo hauetan jada badago Euskal Herrian euskarazen baitan edo inguruan uste dugu sarea indartzen eta zabaltzen dabilela. Beraz, espektatiba da aurrekoa baino emankorragoa eta jendetxoagoa izatea, eta ikusiko da. Orain sarrerak eta izen ematen momentua izaten ari da, ezta? Nola eman behar du izena edo non erosi behar du sarrera, bertara gerturatu nahi duenak? Bai, egitarauaren gehiengoa doakoa da, baina antolaketa alik eta ondoen kudeatzeko eskatu duguna da, larun bat arratsaldean izango diren tailerretarako aurrez ematea izena. Hor 2 tailer txanda osatu ditugu, txanda bakoitzean 4 tailer izango dira, eta beraz bakoitzak horietako batean eman ahalko du izena. Eta horrez gain, gero bai ostiral eta bai larun bat lotarako lekua egongo da, baina horretarako ere aurrez eman behar da izena. Hori da izen emateari dagokionez, toki edo ekintza horietarako eman beharko da izena. Eta gero, larun bat iluntzean izango dira kontzertuak, San Agustin kulturgunean, Maruxak eta Tapia eta Leturia band, eta horretarako bai, sarrerak erosi beharko direla, eta baita, larun bat eguerdian izango den bazkaritarako. Beraz, horixe, bukatu baino lehen, erostea komeni. Eman dituzu orain pixka bat puntutxo batzu baino, sartu nahiko nuke egitaroa ondo aletzean, eta norbaiteko oraindik ez badu irakurri, pixka bat jakin dezagun zer datorren, ostiralez hasiko da dena, arratsaldeko 6etan, ezta? Hori da, arratsaldeko 6etan helduko diogu mai inguru, bi zati izango ditu, lehenengoa mai inguru edo hitzaldi gisa planteatu dugu, Leire Amenabar etorriko da hitzaldi hori ematera. Bera Euskal Herriko hizkuntza komunitate minorizatuen inguruan ari da doktore tesia egiten, bereziki euskal komunitatearen edo jendarte hartzailearen ikuspegitik jatorri atzerritarreko hizkuntza komunitateekiko duten edo dugun sinesmenak eta jarrerak aztertzen dabil, eta leku egin nahi diogu, uste baitugu azken aldian aldaketa demografikoak eta migrazioa ere gorantza doa, proiekzioek ere adierazten dute joera hori izango dela, eta azken aldian bai somatu da, ez modu antolatu batean, baina bai ahots batzuk euskara apur bat arrazakeria kutxo duten diskurtso batzuk, eta uste dugu hor Euskal Herrian euskarazetik badugula ardura horiek ekiditeko, eta nolabait baita ere hausnartzeko Euskal Herritar eta Euskaldun gisa atzerritarrekiko zein jarrera ditugun, zein aurre iritzi, eta pixka bat nola hobetu edo gainditu genitzaken horiek espazio hauetara Euskaldun izatera gerturatu daitezen baita ere atzerretik datozen horiek. Beraz, lehenengo zati horretan Leire Amenabarrek berak ikertutako eta hausnartutako hainbat proposamen botako ditu, eta jarraian atzerritik Euskal Herrira etorritako hiru lagunen parte hartzearekin olako solasaldi bat egingo da, pixka bat beraiek kontatzeko, zergaitik nola hurbildu diren euskal komunitatera, eta zer eman dien horrek. Jarraian 8:30 kontzertua
izango da, ezta, Orkatz Tabernan kontzertu akustiko bat, eta egun hau bukatzeko pala partidak izango dira. Bai, dirudienez, bueno, Azpeitian nahiko ohikoa omen da edo, eta bai, bi pala partida izango dira, eta lehenengo egunean ez genuen nahi ere ez egun asko luzaz edin edo aisialdiak parrandarako bide gehiegi eman zezan. Beraz, ez dugu beranduegi bukatuko, alik eta lasterren ohera sartu eta urrengo egunean izango denez egitarako nagusia, ongi deskantsatu da asteko eguna. Ja, deskantsatuta eta garunak prest horraziko dira mailinguruak, hitzaldiak, ezta? Larun batean 10etan hasiko baita eguna euskaratik independentziara mailinguru nagusi horrekin. Hori da, hor bilduko ditugu hainbat eragile euskaltzale eta independentista, eta helburua izango da bakoitzak beretik zer egiten duen, nola uztartzen duen, zein estrategia duen, euskara independentziara bide horretan, euskaratik nola egingo den, zein paper eman behar litzaioken, nola uztartzen diren prozesu independentista eta euskaltzalea, agian zertan egin dugun akats bi horiek uztartzeko, zertan asmatu dugun, eta helburua izango da, eragile desberdinek horren inguruan baduten planteamendua plazaratzea, eta bertaratzen direnek jakin dezaten baita ere, zein proposamen dauden gaur-gaurkoz abian, euskararen eta independentziaren bideoiek uztartzen dituenak. Jarraian izango dira joaldunak eta bazkaria baino lehen ekitaldi politikoa egongo da, eta bazkaria ondoren izango dira aipatu dituzun tailer horien txanda, ezta? Hori da, hor hautatu ditugu interesgarri, milaka gai daude interesgarriak, baina hautatu ditugu gaur egun agian pilpilean dauden gaiak, edo euskararen biziberriatzeari begira estrategikoak deritzogun hainbat gai. Hor daude esate baterako gazteak eta aisialdia, nola aktibatu genitzaken gazteak eta aisialdiari begira ere zein proposamen egin genitzaken euskararen normalizazio hori gauzatu dadin. Gero desobedientzia zibilaren bueltan ere arituko gara, nola desobedientzia zibilaren bidetik ez soilik euskararen borrokan, bestelako borroka batzuetan, izan lurraren defentsan, nola ematen digun desobedientziak hainbat lorpen lortzeko bide dela, eta horretan ere arituko gara. Gero beste gai bat, baita ere azkenaldian uste dut eman diogula garrantzia berezia, intersekzionalitatearen ikuspegitik euskara lantzea, hor otsailaren 20an egin genuen agerraldi bat, Euskal Herriko eragile desberdinon artean, nolabait dei eginez gaur egungo testuinguruan, eskuin muturra eta faxismoa gorantza doazen testuinguruan, horri aurre egiteko herri mugimenduak gaudela, eta herri mugimenduak ardazten garela borroka desberdinetan, baina nolabait dei eginez borroka horiek guztiak uztartu eta elkarri ekarpena eginez, lortuko dugula desio dugun Euskal Herri hori, eta beraz tailer bat horren bueltan egin dugu, eta hor baita ere nahi diegu protagonismo berezia eman otsailaren 20an parte hartu zuten eragile horiei, eta pixka bat, jada antolatuta dauden talde horiek hausnartzen jarri nola edo zein praktika, ze askotan, hausnarketetan geratzen gara, eta uste dugu interesgarria dela benetan praktika intersekzionalak abian jartzea, eta beraz helburua da eragileok ariketa horretan hori egiten hastea. Eta gero baita ere apur bat panorama geopolitikoa eta horrek zer eragin duen euskal komunitatean, horri buruzko beste saio bat ere izango da. Eta horiek dira teoriari begirakoak, baina gero txanda bakoitzean baita ere tailer praktiko bana jarri dugu. Bat izango da mural pintaketa edo pixka bat nolabait kaleak euskaraz eta euskararen aldarria kalera eramatearen hori ere praktikara eramateko.
Eta gero eduki sortzaileak, bi eduki sortzaile etorriko dira eta nolabait kontatuko dute beraiek zer egiten duten eta baita ere gaur egungo gero eta gizarte pantalizatuago hauetan zeinen garrantzitsua den baita ere euskarak espazio horiek hartzea. Tailer guzti hauek izango dira, lehen txanda 4:00 5:00 eta 5:00 7:00 hurrengo txanda, eta 7:00 aurrera musika izango da ja nagusi, hor kaleetan musika egoteaz gain 10:00 aipatutako kontzertuak izango dira, Tapia eta Leturia Band eta Maruxak, eta ondoren DJ Orkatz eta Korrale DJak, Orkatz eta Korrale Tabernetan egongo dira. Sarrerak esan dugu, salmentean eta izen emateak ari direla orain gertatzen, nola ikusten duzue gaur egun badoa, betetzen pixkanaka? Bai, pixkanaka doa, egia da ohituta gaudela edo, oso epe luzera jartzen ditugu edo oso tarte handiarekin jartzen ditugu askotan hitzorduak, eta gero egia da justu martxoa izan dela baita ere ekintzez beterik izan dugun hilabetea. Beraz, uste dugu azken bi astetan lortuko dugula pixkat honi indar gehiago ematea. Aste Santua ere tartean izan da, beraz, lehenengo izen emateak jada hasi dira martxan, egia da momentuz nahiko lasai doala kontua, beraz, bi aste hauetan asmoa da horri martxa pixka bat ematea. Aipatu duzu justu eta sartzera ninduan pixka bat horretan martxoa izan da euskararen inguruan asko mugitu den hilabetea eta ez korrika aritu garelako bakarrik, hasi genuelako, hasi zenutelako martxoaren hasieran ekimen batekin gure kartelak eta izendegiak euskaraz jartzearen aldeko ekimen batekin ireki bidea euskarari ekimen hasi zenuten martxoaren 9-tik 15 izan zen, ezta? Bai, hori da. Nolabai nahi genuen badator korrika, korrikak sortzen du izugarrizko olatu bat, indarraldi bat, eta, korrika pasatzen da errepideetatik, eta hor ikuste genuen, zein ekarpen egin diezaiokegu korrikan ateratzeaz gain, eta korrikan aldarriak ateratzeaz gain Euskal Herrian euskarazetik, eta hor ikuste genuen, beti egin izan dira Euskal Herrian euskarazetik ezabak eta egunak, ezabak eta asteak, eta beraz, planteatu genuena izan zen, errepide bazterretan dauden seinaleak, eta gero hortik haratago ere aritu dira kideak, beste espazio batzuetan ere euskarari lehentasunezko leku hori ematen, baina helburua zen korrika igarotzen den bide horretan ere, eman diezaiogun euskarari lekua, eman diezaiogun euskarari lehentasuna, eta beraz, gure kideak, eta euskaltzale oro gonbidatu genituen bai pegatinak jartzera edo ezabaketak egitera, eta egia esan emankorra izan da, jendea animatu da proposatutako hori egitera, eta beraz, uste dugu korrikari eman diogula ongi etorri duinago bat tokian toki. Pixkanaka zabaketak gertatu ondoren eta korrikaren zaiginen horretan hala ere. Arrotu zituen hautsak gure herrian zehar Komisiones Obrerasen inguruan gertatutako, ez dakit nola esan, oldarraldi honen inguruko guztionek, baina zuek hasi zenuten lehenago, Olentzerok ikatzak arri baizion Komisiones Obrerasi, eta azkenean arrazoia eman zizueten martxoan gertatutakoarekin, ez da? Bai, Euskal Herrian euskarazetik askotan edo denbora da, Euskaldunon aurkako edo Euskaldunon erasotzaileak seinalatzen gabiltzala, uste dugu oso garrantzitsua dela hori, nolabait bizaratzen duelako zapalkuntza badela, eta zapalkuntza horren arduradunak ere badaudela, aktiboki antolatzen direnak, eta uste dut argiak egindako ikerketak hori frogatuta utzi duela. Uste genuen bagenekin antolatuta zebiltzala, baina horrela ikusteak eta dena nola lotuta dagoen ikusteak, uste dut danok inpaktatu gaituela.
Eta beraz, hori, gu genbiltzan komisiones obreras seinalatzen, ikuste genuelako epai askoren atzean sindikatu hori zegoela, eta hortik abenduan egin genuen ekintza hura, gero denboraren joanak arrazoia eman diguna, eta gero beraien erantzuna, ez? Badirudi oso deseroso sentitu direla edo haserretu direla gurekin eurak seinalatzeagatik, eta proposatu ziguten, edo, proposatu baino gehiago mehatxatu gaituzte, ekintzaren bideo bat zabaldu genuen saretatik, eta hori ezabatu ezean, eta hitzeman ezean gehiago horrelako ekintzarik ez dugula egingo, epaitegietara jo dezaketela. Eta horren aurrean guk argi dugu, lehen aipatu dudan gixean, uste dugu benetan garrantzitsua dela Euskaldunon zapaltzaileak seinalatzea, eta gure izaeran eta oinarrian dagoen jardunbide bati ez diogula uko egingo, horrelako mehatxu baten aurrean. Bukatzeko Intza galdetu nahiko nizukela, lorpen moduan agian ikusiko da, baina badauka ere, txarretik, ez? Pantaiak euskarazek lortu berri duenarekin ETB 3-ren aurrean, baina horren aurrean badago lehenik eta behin galtze bat lorpena izan baino, ez? Orain 12 orduz euskaraz edukia hitzeko marrazkizunak. Bai, hor, nik uste du nabarmentzekoa dela, batez ere, horrelako erabaki baten aurrean nola euskalgintzako eragile desberdinek eduki duten horri erantzuteko eta sinadura bilketa bat martxan jarri eta gaia maigainean jartzeko gaitasuna, eta aldi berean euskaltzaleek horri eman dieten erantzuna 50.000 sinadura bilketa jaso dira, ETB 3 ez istearen alde edo aldarrikatuz, eta uste dut hori dela hemen garrantzizkoena. Eta gero zuk aipatu duzun gizan, emaitza ez da izan, neurri batean galdutakoa ez dugu lortu, ez dugu zelen bazegoen ETB 3 bat 24 orduz euskaraz funtzionatzen zuena, eta orain lortu dugu 12 orduz euskaraz marrazkibiziunak euskaraz kate bat, eta honek uste dugu oinarrian baduela EITBek sorrerako helburua zuen euskararen normalizazio prozesuan ekarpena egitea eta Euskal Herri euskalduna eraikitzea. Aldatu bidoiaren baitan badabil ekarpena egiten eta hortik hainbatetan adierazi dugu. Helburu horri uko egiten diola bere eguneroko jardunarekin. Hor ikusten dugu bi kate bat espainola eta bestea euskalduna ditugu. Programa erakargarriena, kalitatezkoenak ikusten da hor desberdintasun ikaragarria dagoela, eta uste dugu oinarri horretara jo behar dela. Eta ETB 3 euskaraz eskatzen dugunean, eskatzen ari garela benetan EITBek euskara erdigunean jartzea, hasierako helburu horri helburu horrekiko koherenteak izatea euren jardunbidean, eta benetan aurrera egiteko aspirazioa izatea, ez? Orain dela 40 urte, agian gauza batzutan egin ezintzena, lortu behar duguna da, progresiboki horretan aurrera egitea, eta ikuste dugu ikuspegi horren falta argi badagoela, eta euskara bigarren mailan uzten dela une oro. Beraz, oinarri horri aldatzea da aldarrikatzen duguna. Intza, mila esker denbora gabe gelitzen ari gara, nik hemen jarraitzeko gogoa egia esan eukiko nuke, baina denbora gabe gelitu gara, eskerrik asko hau dena azaltzeagatik eta entzulei deialdia egiten diegu euskaltzaleen topaketetan izen emateko. Eskerrik asko, zuei. Hementxe gure txatean, Gorkak aipatu du, zorionak horrelako topaketak antolatzeagatik, beraz, Intzamendik dagoela oraindik, helaraziko diogu zorion mezu hori, Gorka, eta aurrera egingo dugu segituan azken ordukoaren bila goazelako, estudio zentraletara, gure lankide Itxaso Leon Kareaga Bilboko estudiotan barkatu, prest daukagu Itxaso, egunon?
Kaixo egunon Inigo, egunon entzuleok, kontatu behar dugu Osakidetzako lehen mailako arretako errehabilitazio zerbitzuak, saio presentzialak eta online saioak konbinatuko dituela datorren astetik aurrera eta pazienteek etxetik jarraitu ahal izango dutela, hortaz tratamenduarekiko atxikipen handiagoa lortzeko. Proiektu pilotu hori apirilaren 20an datorren astelenean hasiko da Gasteizko Salburua, Zabalgana eta Aran Bizkarra bigarrena osasun zentroetan, Lepoko, Sorbaldako eta Bizkarreko mina duten pazienteekin. Emaitzeko oinarriak ezarriko dituzte telerehabilitazio eredu hori Osakidetzako lehen mailako atentzioko sare osora pixkanaka zabaltzeko. Gaur egun paziente horiek taldeko 12 saio presentzial jasotzen dituzte 6-8 asteko epean eta suspertzeko, indartzeko edo mina kontrolatzeko ariketak lantzen dituzte. Halere, kasu askotan terapia horiek kontzentratu edo laburtu egin behar dira erabiltzaileak ez duelako bateragarritasunik bere eguneroko ardura eta zereginekin Osakidetzako batean azaldu duenez. Eredu hibrido berri horrek 8 saio presentzial eta 6 saio telematiko kombinatuko ditu 8 asteko tratamenduan zehar eta horri esker plan terapeutiko optimoa, erosoa eta moldakorra osatu ahal izango dela diote fisioterapeuten jarraipen profesionalarekin. Bestetik, kontatu izan dugu azken orduotan leihotik jausita emakume bat hil dela Iruñan, Hiriburuko udaltzainak heriotza matxista izan ote den ikertzen ari dela, gizonezko bat atxilotu dute ezarritako urruntze agindua urratzeagatik. Zentzu honetan, albiste honen inguruan dakigun berriena da, egoera horren aurrean Iruñerriko itaiak erantzun eraginkorrak edatzeko beharra berretsi duela, eta elkarretaratze batera deitu duela astelen arratsalde honetako bertako 7:00 Iruñeko udaletxe plazan. Eta nazioartearekin amaituko dugu, gutxienez 3 palestinar hil eta hainbat zauritu dira Deir al-Balako Almazra auzoan, Gaza erdialdean, Israelek goizaldean egindako bombardaketa baten ondorioz Al-Aqsako martirien ospitaleak jakitera eman duenez. Azken eraso hauek kontuan izan gabe, Osasun Ministerioaren azken zenbaketaren arabera urriaren 10 gutxienez 726 hildako eta 2035 zauritu erregistratu dira Israelen erasoetan, gutxienez 180 haur. Eta informazio praktikoari dagokionez, trafikoak jarraitzen du mardula izaten N1 errepideko 416 kilometroan, duela ordubete inguru ere aipatu dugu informazio zerbitzuetan, Idia Zabalaldean eta Irungo norantzkoan istripua izan dela, eta horrek 3 kilometroko autopilaketak eragin dituela, horretan jarraitzen dute, adiberaz inguru horretan bazabiltzate, eta besterik ez oraingoz 12etan jarraituko dugu informazioa berritzen. Eskerrik asko Itxaso Leon, aurrera egingo dugu eta esan da bezala 12etan helduko diogu informazioaren ariari. Berriro hementxe naiz irratian bigarren kafe hartzen jarraituko dugu eta gure kolaboratzaile Lander Kornago segituan aurkeztuko dizuegu berriro. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera birote balde, frenorik gabe, taldapan bera, norabiderik gabeko bela, batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera, goizero, batzuetan erota bestetan bero, onkiotan bezala, txarra den lekuan ona ere bada. Da honean bale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. Da honean bale. Lander Kornago gurean da eta ipatu dizugu gaur muxuen nazioarteko eguna dela, baina ez du Marrubiak txokolatean prestatzeko inongo intentziorik. Ez behintzat oraingoz, Lander Kornagok anisakisaren inguruan hitz egin nahi digu. Arrainaren etxai ikustezin hortaz, Lander Kornago, arratsaldeon esan behar nuen, aste guztia pasadut egunon eta arratsaldeon esaten, eta ja buruan kolapsoa daukat, egunon eta ongitorri. Egunon, ondo altzabiltza. Oso. Bueno, asteko eta bain egin behar duguna da hemen aitortza bat. Zeguk gonbidatu genuen Lander Kornago afari batera, eta bukatu zuen Lander... Gonbidapena... Anisakizaren modukoa, ez pixkatola pozoindutako gonbidapena. Oso pozoindutakoa. Nik nere alde esan beharra daukat, ez zela inbesti izan trampa bat, baizik eta Landerren deformazio profesionala. Hori da. Ez zela gai izan, eserita egon, eta nik janaria gaizki prestatzen nuela ikuste. Gaizki ez. Eskua botatzeko. Eskua botatzea etorrit azkenean, bukatu zuen berak sukaldatzen, berak kozinatzen, gauza gehientsuenak, eta
baina gustuz. Oso gustora aritu ginen, Bai, eta... hori da garrantzitsua. Bai, uste dut gustuena ibilizena akaitxara zula izan zen, Bai, emozionauta. Bai, olatu aparrean zegoen, Olatu aparrean zegoen akaitxara zula, eta erki ibili ginen. Bueno, ez genuen legatzik prestatu, beste batera gutziko dugu, ni oso legatz zalea naiz, baina esaterako legatza bada, anisakisaren trampa izkuta dezaken arrai horietako, ez da? Dago estimauta, ia uneko legatzak anisakisa dakatela, gaur egun. Ez dagoela aukerarik, anisakiz gabeko legatza topatzeko. Bai, dena dakate bantxo bertan, bai. Ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. Ba, anisakisa bada, arraiak duen gaitz edo arazotxo bat, baina gaia serio izanagatik ere, beldurrez ere ezken nukela jokatu behar. Uste hori dela landerra dakarren mezua. Bai, errespetuz jokatu barra da, ez? Azkenen itzeingo dugu baita nola jokatu etxen, baita zuek ikusten balin badezue momentu baten arraia prestatzeko momentun, baita nola jokatu, nola hain, eta azkenen kaltegarri izan daiteke gure osasunarentzako, baina bueno, bi puntutxo kontu enokita, ez da inungo arazoikan. Eta hortaz itzeingo dugu gaur pixka batez, pixka kontekstun jartzeko itzeingo dugu lehenengo zer da anisakisa, eta nun dagoen, ez? Ez dago arrainen zati guztitan, zaila da leku batzutan aurkitzea, eta horretaz itzeingo dugu pixka batez. Anisakisa azkenen nematu bat da, zizare biribil txiki-txikia da, zentimetro bat bi ingurukoa izaten da, nahiz eta bai handigok izan daiteke. Itxasugaztunen estetan bizi da normalean, eta hauen gorotzen bidez itxasora iristen da, ez? Hau ez du esan nahi kontaminazioan gati dela, azkenen da beste animali bat, beste barruan batzutan bizi dana, ez? Gero, hauek izur daue krustazio txiki batzuk jate dute, eta gero, azkenen beste arrai guzti kontaminatu egiten dira, ez? Ze arrainetan aurkitzen da gehien, antxotan, sardinetan, bokartetan, etxebestetan, txitxarroetan, bakaioan, lupilan, azkenen basatia diren arrai guztitan, aurki dezakegu, ez? Esaterako, izokinean ez omen da agertzen, ez da? Edo arraroa da? Arraroa da, baina batzutan ikusi izan dugu. Ados. Izokin batzutan. Bai, normalen pisifaktoritan bizi izan dako arraietan, hor ez da agertzen, azkenen bere elikadura oso kontrolauta dago, pentsuz bidez, eta horrelako gozen bidez, horun oso zaila da, ezinezkoa da anisakisa ukitzea, ez? Baina bai, salvaje dien basati dien beste arrain guztitan, oso ohikoa da ikustea anisakisa, ez? Dare arrai batzuk beste batzuta baino aur gehiago ikusten diena anisakisa, baina ez du esan nahi arrai batzuk seguruak eta beste batzuk ez seguruak ez dienak, ez? Esan bezala, anisakisa azkenen edozei arraietan aurki detzakegu, ez? Arrai batzuk egia prevalentzia handiagoa dutela, azkenen itxas ur hotzetako arraiak eta arrai urdinetan prevalentzia handiagoa ikusten dugula anisakisa edukitzeko, baina esan bezala azkenen prevalentzi bada. Arrai guztitan ikusi dezakegu, ez? Eta guazen, bigarren blokera sartzea, prebentzioa hitz egingo dugu, ez? Azkenen prebenitzeko anisakisa bi metodo dazkau, hotza eta sua. Bi modu hauek dira eraginkorrak, beste guztik esaten du ez, ni ozpinetan sartzen dut, ezer, ez du balio. Ordu lehenengo eta behin, nire favoritoa azken izoztea da, arraia, bai etxerako, bai jatetxetan, edozein lekutan ez, beti izoztea. Europako araudiak dio, arraia gordinik edo gutxi egosirik jan behar baldin badugu, behintzat, eunek minus 20 gradu zentigradotan utzi behar du arraia, 24 orduz. Hoi garrantzitsua da ez, jende batzuk esatu, izozten dut ordutxo batzuk, eta gero deskongelatzen, eta jazta ez. 24 orduz edukin behar dugu ez. Hau, esan bezala, gordinik jan nahi baldin badugu, edo puntun gutxi egosirik jan nahi baldin badugu arraia ez. Arrai freskoa erosi badugu, azken sashimia, marinatua, tartarren jan baldin badugu, lehen izozkaioa 24 ordu pasako dugu, eta ja, arraia minus 18 graduta iristeanen, ja 24 ordu zutzi, 24-48 orduz, ja segurua da guztiz jateko. Hemen garrantzitsua, batzutan arrai freskoa
erosten dugu, ez? Ba, peskadeira jun, arrai freskoa beti hor dago, izoztu gabeko arraia, beti galdetu. Azken arrai hori generalen izoztutako arraia izaten da, gero hona iritsi eta ja deskongelatuta dago, baina galdetu beti. Hoi garrantzitsua da galdetzez, azkenen zuk erosten balin bazu, legatza, dibidez legatza etxea amatezu, beriz izuz gaiun sartu, azkenen kalitate asko galtzea. Indaiteke, baina kalitate asko galtzezu bidean, eta hori pixka gordin bar da. Eta bigarrena egosketa. Anisakisa beroarekin hiltzen da, barne temperatura 60 gradutara iristen baldin bada, segundu gutxitan ja hil egiten da, eta arraina ondo egosita baldin badago, bai erre eta plantxan laben sartzen baldin badu, guztiz hil egingo dugu anisakia. Zein da arazoa? Erdian gutxi inda gustatzen zaien pertsona hoiei 60 graduta iristezanen arraiarekin guztiz lehorra gehatzen da. Jateko oso zaila da, eta gu gaina daukau puntu gustatzen zaigula, erdian gutxi egindako puntutxo hoi, holako gauzetan bai kontu zeugi barra da. Horregatikan, netzako hobenena da izoztea, 24 ordu zuztezuan, eta jazta, guztiz seguro dago. Eta lehen esan bezala, ozpina eta limoia, ez? Hau mito edatu bada, antxoak ozpinetan sartze ditut eta listo. Ez. Ozpinak, limoia, gatza, marinatu guzti hauek, ez dute anisakisa hiltzen. Itxuraz alda dezake, igual txurigo bezala geratzen da, eta horrek lortuko duguna da zailagoa izatea gutzako anisakisa ikusteko, eta arrisko digo baten sartuko ginateke, baina animalia bizirik jarraitzen du, ez? Beraz, antxoak ozpinetan nahi balin baiteu, 24-48 ordu zenago izozkainoan sartu, atera eta jazta. Eta egin, ez? Azkenen lagur bilduz pixka bat, gida praktikotxo bat emango izuet, nola jokatuz, ez? Pausoz pauso. Erosketa egiten jute garen, lehenengo eta behin arraia leku fidagarri baten erosik. Hoi, supongo, denok egiten dugula, importante, baina, parare. Bentzak jakiteko nundi datorren, ez? Galdetu izoztuta izan da nala, ez? Azkenen arrain gordini jateko asmoa baldin baduzu, horrekin ziurtatu, zure arrendiko konfiantzan galdetu, baita aholku askatu, ez? Hau gordini jan nahi dut, zer egin behar, ez? Hitzegin behaiekin. Gio, behin etxea iristezen denen, arraina gordini jan nahi baldin baduzu, sashimi, tartar, marinatutan, izozgaioan sartu, 2 egunez, nahi baldin baduzu guztiz segurua eoteko, eta bazparare olako desilusioik ez hartu geho etxen, desizoztu ozkaiun poliki-poliki, eta jasteko prest daukazu. Egosita jar baldin baduzu, berdin, izozten balin badakazu, ez dakazu inungo arazoikan, barrun puntutxu gutxi hoi emateko, perfecto. Bestela ez baldin badago izoztuta, eta aseguratu ine baldin bazu, 60 graduta iritsi bar bazu, bai. Bestela hiltzeko, ez? Segundu gutxu batutan hiltzen da, eta jazta. Kontu zibili, antxoa, sardina, olako animalekin, ez? Legatza, legatza asko edukitu, normalen bentreska alden edukitzituzte anisakisa. Oso zaila da xolomuetan ikustea anisakia, Araien sartzea asko kostatzen zaio eta normalen ez dagoan, baina bidatu. Ikitzezunen arraia zure eskutan, bueltatxo batzuk eman eskutan, ikusi abertzozea arraroa ikusten baldin bazu kendu, eta hor izoztu egosi nahizun guztia, baina esan da, bentreskarekin, gehien bat eduki behar da pixkat errespetu gehiago, ez? Seguru ikusi zuela, behin baino gehiotan legatzen bentreskantan olako pelota, nazka bat emateguela, terrible, askeroso, eta hori guzti kendu edo ez dela izoztu, ez? Hoi, garantzitsua ez, azkenen, oain galtzen nahi da baita kogote jate tradizio, azkenen leku askotan kogotea ez du ematen, anisaki ugari dakatarako. Eta hoi, hartzezunen arraia da, irikitzezunen, ikustezula legatza bentreska beltza izatea latelio horregatik dena txuria, azkagarria. Orduan, izoztu, kendu, ondo garbitu, eta jazta. Eta hoi, esan dako 60 graduta iritsi, eta ondo prestatu, ondo garbitu, bisualki egiaztatu, aber baldin badago, ez dagoen, xolomuetan ebai ikusi, arraroa da xolomuetan anisakia iristea, baina baita, bueltatxo batzuk eman, eta kendu. Normalen kiribil
txiki modutan ikusten dugu, orduan pintzatu batzukin hartu eta kendu. Eta ja, lasai erabili, izoztu, erre, nahi dezuena, ez? Orduan, esan dagoa amaitzeko ez izan beldurrik anisakisari, errespetatu, arazo larria izan daiteke, azkenen anisakisekin intoxikazioa, azkenen hospitalizazio behar duen prozesua da, oso arazo larria izan daiteke osasunerako, orduan, bueno, errespetatu, eta, galdetu azkenen pesadera juten baldin bazeate izoztuta dagoen, ez dagoen, eta pixkat etxen iristezeanen, izoztu, egosi, errespetatu eta disfrutatu. Lander, nik tarteka erosten dut izokina xolomotan moztuta, eta izozten dut gero nahi dudanean, desizoztu eta bueno, sashimia edo prestatzeko edo bestelako gauzak. Desizozte prozesu horretan ere bada nolabait ondo edo gaizki, nolabait arraiaren pixka testura eta zaporea eta hobeto mantentzeko prozesurik zenik entzun dut desizozketa hori hobe dela frigorifikoan, oskailuan egitea. Oskailuan da poliki egitea. Jendea da adibidez hartzea eta guretan sartzea atentado, terrorista. Hori egiten bari hartu, batzutan igual... Ez daukazu besterik. Igual bestakazu besterik, esnatu zea, sashimina antojoakin, bale, ez da ez gertatzen. Baina pixkat planifikatzen baldin bazu, izozgaioan oztu lehengo gauen, eta jazta. Hola, asko ze makalago juten da, tekstura hobeto gordetzen du, kalidadea ez du galtzen, ezkenen jende asko esatu baina izoztuta dago eta kalidadea dago dugu, gaizki desizozten baldin badeu, bai. Baina gauzak ondo egiten baldin baiteu, ez dago inungo arazorik. De hecho, juten baldin bazate jatetxe eta arraia jatea, eguneko 80 izoztutako arraia da. Arraia hundi igual parrian sartzen bali maituzu, igual ez da hori freskoa izango da, baina bestela bai. Normalen arraia izoztua izaten da gehiagoa. Entzuleok, badakizue arraiarekin eta batez ere anisakisa izan dezaketen arrai horiekin kontuz, arduraz jokatu, beldurrik ez, baina bai beharrezko neurri horiek hartuta, bai estatu, izoztuta egon den lehenago eta ondorioz berriro izoztu beharrik ez duen, ordurako anisaki hori hilda egongo delako, baina bestela, zuek izoztu edota kozinatu behar den temperaturan. Bai, puntutxo bat, dago normalen anisakia gu jatea ez dugu inungo arazoik, baina pertsona batzui bai alergia daukatela anisakiai. Da animalia animali hori alergia izan dezakezu. Ez da ohikoena. Eta hor bai dakazura arazoa jende horrek normalen arraia ez du jaten edo asko ikusi bauea bera anisakisa ez dagoen badagoen eta bar, baina normalen zuk anisakia jan egin dezakezu. Ez dago inungo arazoi da, segurenik hemen entzuten nahi dien pertsona guztik, eta maigo guztik, anisakia jan deula, eta bizire gabe. Osaik horrekin, lasai. Lander Kornago, anisakisaren inguruan kontatu dizkigun hauek guztiak ere berrentzun nahi baduzue, gure webgunean, gure plataforma guztietan ere topatuko duzue, atzera egin eta behar bezala errepasatzeko aukera, baina uste du nahiko garbi geratu zaizuela zein den honen inguruan, egin beharrekoa eta izan beharreko ideia nagusiak. Lander Kornago, eskerrik asko eta pare bat astetan ikusiko dugu, elkar. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Aizu, baltzenekian oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-411-868. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri Naiz irratira.
irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztien ez du balio, kamionetan sarkuta. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Kirolak poza ekarri ohi du maiz. Baina gaztitik ere badu. Kirolarian denak hartzen ditugu egunero. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 3:00 aurrera, Jon Garateren eskutik, Kirolaria. Naiz Irratia. Egunon, ongi etorri Naiz Irratira. Egunon Pei, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du Naiz Irratiak informazioaren aria, egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Zabalkigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkarren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan gu gira lehen indaga, EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019 hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agur aziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina astapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai handitzen ari dela gazteen artean oro har ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera goizeko 6:00 10:00. Naiz Irratia. Behin irakatzi zenidan. Goizeko 11:24 eta itzulia larun batean bukatu genuen honetan, itzuliaren abesti ofiziala den Momaken itzuliko naiz, ari gara entzuten nahi zuzen ere, gaur goizean hildelako Enrique Erentxun urtetan, Euskal Herriko itzuliko lastreketa zuzendari izandakoa, baita Donostiako klasikoaren, gure Donostiako belodromoan izan den pista ziklismo itzordu nagusiko 6 orduen antolatzaile, Turraren irtera 82an, munduko txapelketa ura 37an Donostiara ere ekarri zuen gizona, Logan Broxarrek irabazi zuen mundiale hartakoa, eta tira urtetan El Diario Vasco antolakuntzak izenpean Donostiako klasikoa eta Euskal Herriko itzulia antolatu dituen talde horretan izateaz gain, politika gintzan ere aritu zen gizona, osko alkartasunarekin, arke brometan askotan esaten zuen, Donostiako alkate izan zela 15 egunez, funtziotan edo, baina 79 urterekin eta azken urtetako osasun arazoek bultzata, gaur goizean hilda Enrique Erentxun,
Eta tira, hemen itzulia kontatzen aritu garelako eta batzuk urte asko pasa genituelako itzuliaren speaker lanetan, Herri Gerentxunekin urte batzuk lanean arituta eta hemendik aitortzari gene geno eta batez ere familiari besarkada estu bat helarazi. Herri bilakatzen dela bere juntasunak onartzerakoan esentzia argirateratzen dela itzalak bezarkatzerakoan esentzia argirateratzen dela gauzak kontrolpean ez daudenean itzuliko naiz barnean dara badan korapioa desegiten dudanean. Eta kantu hau itzuliko naiz entzun genuen gure entrevista akustikotan duela 2 urte, Jon Moma, orain Momak izenarekin nolabait pluralizatu duelako proiektua, bakarkako proiektutik talde formatura edo, izan da itzuliko abestia, baina esan da bezala guk hemen gurean entzun genuen, eta entrevista akustikoi begira jarrita, ze hilabetea datorkiguna, apirilak emango digulako aukera, esaterako asteazken honetan Mikel Marquez gurean izateko, lan berria aurkeztu du, Orion bizi dene Oiartzuarrak, uste dut zuzenari naizelaren jaioterri eta bizi... Horeretan jaio zen, ez? Esango nuke horeretarra da? Esango nuke baietz. Nik uste dut, horeretan jaioa dela Mikel Marquez. Iruko hori, zera? Horeretarra, iruko hori uztaiera beraz. Mikel Marquez asteazken honetan gurean izango da, datorren astean Maren izango dugu gurekin, Euskal Herrera bisitan etorriko da, eta baliatuko dugu hori elkarzi eta akustikoa egiteko apirileko azkenekoa Delbalekin, oso proiektu interesgarria, baino gehiagotan hemen zuekin elkar banatu duguna, maiatzeko lehenengoan Sara Zozaia izango da hemen, eta ondoren Mugan taldeko lagunek Donostian izango duten kontzertu berezi horren atarian, eta kaleratu berri duten disko horren giroan, bisita egingo digute urte amaita horretik oraindik izango dira, gurean bestelako batzuk, baina tira, hauek horrela datozen asteetan izango ditugunak. Zeru askorri dago gure aztarna ditun ondartzortara itzuliko naiz, itzuliko naiz, itzuliko naiz, itzuliko naiz, itzuliko naiz, itzuliko naiz, aliz eterno da motzila pizutzua guztizuz deko danean, itzuliko naiz, zeru askorri dago gure aztarna ditun ondartzortara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. You got the cinema. Entzuleo goizeko 11 eta 30 minutu izateko 30 segundu falta dira, gu ezkara 30, bost elkartuko garan Maionen inguruan, Eneko Iturbe eta Imanol González Gurutxagaren laguntzarekin, egunon, bikote? Egunon. Biak beltzez jantzita, biak pres gaurkorako, Bai, hori da. Oso black clothing zeatezuek. Bai, eguraldi txarra bueltatu da, eta... Clothing. Zarete, black clothing. Kontzeptuari izena jarri dut orain. Bai. Euraldi txarra egia da, horrek ere beste kolore batzuetara garamatza, Hemen desente beltz etorri gara denak, goiuri izan ezik. Bueno, nik jertxe bat daramat, baina azpitik beltzezoaz. Beltza. June ere autobus magikoaren kamiseta beltzarekin entorri zaigu, beraz, bai, pixkate, igual gaur da... Pertsona gotikoen omenez. Galdu da. Joera, horienik gotiko gutxiago ikusten ditut orain kalean. Niri duela gutxi galdetu zidaten, niri ez, nirekin zegoen persona bati galdetu zidaten aber gotika nintzen. Uste dut niri noiz galdetu izan didatela, ea June gotika den. Galdetu zidaten, komunera joan nintzenean, jatetxe batean egoen lankide batekin, komunera joan nintzen, eta bueltakoan ikusi nuen nola separatzen ziren oso azkar, ondokoa eta nire lankidea.
eta juntzenan bestea galdetu nien ze pasada. Eta nola azkalak beltzez margotutan ditun, gotika nintzen galdetu zion gizon nahiko heldu batek nire lankideari, eta gero ondorengo esaldia izan zen, nire alabei hau galdetuko bani esango zidaten hau ezin dela galdetu. Ba, orduan ez galdetu. Esango nuke. Niri behin galdetu zidaten... Niri behin galdetu zidaten gotika nintzen, eta ni oso harrituta geratu nintzen, ze gainera, ez dakit garai hartan nintzen bereziki biltzez jazten, eta horrela, eta bai zure WhatsAppeko argazkiaren gatik, eta bakizu zertzen arazoa, argazkia zuri beltzen zegoela. Eta pertsona horrek pentsatu zuen, zala, ez dakit, nera malanik makillajea horrela, pixkat aurpegia txuriz margotuta, arropa beltza zela, ez, zen argazki bat zuri beltzen, besterik gabe. Bueno, jendea. Tira, bizitza, izue, bai ez da ezakegu Mikel Marquez horeretarra dela, barkaia zuen, nik oiartzunen. Gotikoa dela, ez da dizut nik. Bai, baina hemen WhatsAppean isizitzen ari ziren, eta bai, ezan bizkat nola garbi geratu espada junek egin didan zuzenketa, berriro aitortzen dizuegu, baietze, okerra nintzela. Tira, gure proposamenen giroan murgildu behar dugu, hainbat pelikula eta telesail dakartzagu, eta igual, eneko gaur hasiko zara. Gaur ni? Bai. Bale, bira, gaur berriz ere, beldurrezko pelikula batek ariet. Baino, ez da hain beldurgarria. Osa, ordu eta erdi irauteu, eta sustok daude lehenengo ordu erdin. Hortik aurrea ja... Lehenengo ordu erdin bakarrik, esan ezu. Bai, hoi da. Ados, bueno, tira. Bai, eta gaina, bukaeran Spice Girlen abesti batekin bukatzen da, oza. Ojo! Beldurrezko nahiko kuriosoa, egia esan. Venga, horrein gustatzen zait, bale, zein da? Zer da trama, bueno, Together izena du, filmak. Bakize pelikula da. Bai. Segi. Eta, bueno, ze gertatzen da historia honetan, historia honetan bikote badago, eta bikoteak, krisi batean dago bikote hau. Eta, krisi honetan dauden honetan, haien harremana ez di joala oso ondo, eta hori dena, erabakitzen dute, beste toki batera joatera bizitzea. Eta, beste toki horretan, galdu egiten dira, nola baite, mendiko paseo horietako batean, eta kobazulo batean amaitzen dute. Eta kobazulo horretan, eta jazta, horretziko. Eta horretziko. Kobazulo horretan, eta jazta. Eta hori da. Nik atzo ikusi nun, ateazitza nola momentu bat sugerentzia moduan, eta inun, fuera. Gaina, trailer honetan agertzen da, bikotekide batek besteari ozkatzen diola Espainia, ez? Ez da ozkatzen. Ai, pegatuta gelditzen dira. Hori da, pegatuta itxesitak geratzen dira. What's going on? I don't know. Since the move, Tim and I haven't been on the same page. Please. Baina bertsio bat da? Bertsioa ez. Ala, esango nuke nik pelikula ikusita daukadala. Abesti hau temazo, Igual trailer ikusi ez dugu askotan. Trailerra asko ari da ateratzen, anuntzio moduan. Ez dakit. Aipatu ezakegu beldurrezko pelikula kasi gehienetan hasiera guztik diala bikote bat edo familia bat juten dela beste etxe batea edo atzer... Egia da, bai, askotan bai. Mira, orain adibidez etorri zei burura The Shining, horrere beste toki batera joaten dira. Bai, pelikula asko. Normalean, bai, olazten dira. Egia da, orokorren horrek joko luke esatea, guazen zerbait berria bilatzea, ez? Beti berdina izateko, baina egia da, maten nola... Generoaren bete behar bezala, ez? Bai, eta ikuste dezu, eta ez zaizu arraro egiten, esatezu, beldurrezko pelikula bat, eta... Bai, adibidez oain adibide gehi etorri zaizkit, The Lighthousen baita, faro batera joaten dira, The Witchen... etxe batera, eta gainean normalen izaten dira etxeak baso baten erdin, inorreztakazu ingurun, eta zaude, baso baten erdin, eta kitxo. Egia da, beldurrezko pelikulak demostratu digute eta erakutsi digute hainbatetan, ez da lause idea ona, herritik kanpoko etxe batea bizitzea jutea bakarrik, edo familiak. Bereziki etxe hori balin badago eraikita antzinako hilerri baten gainean, ez? Horrelako asko daude baita ere. Bai, hori da. Baina kasu honetan, ondo amaitzen da pelikula. Spice Girlsekin esan dezu. Jode, Spice Girlsekin. Ezin da amaiera
oberik. Ez, baina maiera polita da, esan Ze, normalen, beldurrezko pelikulatan, beti, 5 pertsona baldin badaude, bakarra dago bizirik, esan Hori egia da. Eta kasu honetan, bueno, trailerrean agertzen da, batzuetan izaten da ez, trailerrean txertatzen dituztela, egunkari ospetsuetako esaldiak, edo kritikak aipatutako gauza honak, eta agertzen zen horietako batzen, hotzikarak sentituko dituzu. Eta nik ez dakit, hori den, positiboa edo negatiboa, Pentsatzen dut beraiek zentzu positiboan esan dutela, baino. Niri ez dakit, niretzako aproposena denala ez, baino ez dauka itxura txarra, ez dauka. Bueno, hementxe gure lehen proposamen hau, Together, eta gure txatean Indiokerrek esan digu. Prime Videon dago, ez dakit esan. Hori da, barkatu ez, Prime Videon ikusgai duzuena, Together, eta Indiokerrek esan digu, guk larun batean zinean inkontrolable, I swear, bezala ezagutu dezakezuena ikusi genuen, ustut azken astetan hitz egin dugula pelikula ontaz, Oscar sarietan nominazio ugari, saria jaso zuen azkenean? Oscarretan ez, ustet, BAFTetan izan zela. Bai, eta Tourette sindromean inguran ari den horretan, protagonistaren horrelako irain bat eskapatu zen. Hori komentazitunean, BAFTetan izan zen. Ados, nasutan egoen ni Oskarrekin orduan, barkatu. Oso ona, guztiz gomendagarria sindrome Tourette daukan pertsona baten historioa, oso ona, deni gustatuko zaizue. Hementxe, inkontrolable bezala iritsiko da areto gehienetara Hego Euskal Herrian, Aizuer bere jatorrizko izena, ez dakit iparralden zeizenarekin izango duzuen entzuleok, baina tira, hementxe aipatu izan dugun lan horietako bat. Proposamen gehiago, Imanol, zurea nahi dut. Bida, gaur kontan ekarri dizuet telesail baten 3. denboraldia, baino bigarren denboralditik honea hainbeste urte pasadienez, ematen dugu telesail berri bat dela, eta honen ingurun baita hitzen nahiko nizueke. Telesail berri bat ematen duen itxura honen ingurun. Telesailak Euforia izena du, eta esan bezala gaur bertan bere 3. denboraldiko lehenengo atala estrenatu da. HBO plataforman? Bai, eta kurioso intzait, ze trailerra ikusita bakarrik, nik esan barra auket, guendik 3. denboraldia ez detela ikusi, baina trailerra ikusita, etorri zaizkitela, lehenengo denboraldiko trailerra ikusi nunen, eukinitun sensazio nahiko antzekoak. Hau da, lehenengo denboraldiko trailerra ikusi nunen, pentsatzen nun izango zala, gazten inguruko telesail bat, baina drogak pixu asko izango zuna, eta ez ziten bat ere deitu telesaila ikusteko momentu hortan. Egia da, telesaila ikusi ondoren, asko gustatu zaitela, eta batez gustatu zaiten dramatik jota zegon telesail bat zalako. Hau da, protagonista da droga munduan oso sartuta dagoen pertsonaia bat, eta droga mundu hori erakutsi baino, edo hori goraipatu baino, jorratzen du ikuspuntu oso dramatiko batetik eta oso gertuko batetik, eta ikuste dugu nola pertsonaia hau aidan saiakerak egiten bertatik aldeiteko, eta nola horrek edo nola mundu honek eragiten dion bere bizitza pertsonalan baita. Eta iruditu zaiten oso interesgarria, eta hori lehenengo denboraldiko trailerren ikusi ez nuna, edo behintzet atentzioa deitu ez zitena. Guain gontan, 3. denboraldi hontan, lehen justu hemen aipatu dugu baita, ematen du telesail guztiz oso ezberdin bat dela, akzioak pixu asko daukala, eta arma asko ikusten die, mugimendu asko ikusten da, eta iruditu zait horrek baita modu batea izan eman aldola lehenengo denboraldi neukinun sensazio berdina izatea, hau da, estrategia oso gaizki planteatu dutela, eta benetan telesaila ez dela hortik jongo, hau da, ez dela izango akzioa lehen etxiko duten telesail bat, edo izan alda guztiz kontrakoa, eta bai, beraien apostua hau izatea. Dana dela, egia da, lehenengo bi denboraldin ondoren, intzutela pelikula bat, azken baten elkarrizketa bat izan zena pelikula guztian zehar, horri pixkat amaiera ematen euforia, lehenengo bi denboraldi hortako euforia mota horri. Egia da igual, guain gontan, Zendaiaren gora zarre hontan, edo behintzet hainbeste lekutan ikuste dugun Zendaia hau berriro bueltan ekarri nahi izate horren arira erabaki dutela 3. denboraldi bat itxa, eta pixkat, estrategia empresarial batetik, guazen diru gehiago saiatzea hemendik atatzen, baino, dana dela, gaur bertan saiatuko naiz ikusten 3. denboraldi hontako lehenengo atalau, eta
eta horrengo astean aipatuko dizu eta gustatu zaiten edo ez, baina egia da kurioso egin zaitela nola bai lehenengo denboraldiko eta guain hirugarrengo denboraldi hauetan gertatu zaidan interes oso gutxi sortu diten trailer bat kaleratu dutela, eta suerte pixkatekin, pues igual hirugarren denboraldi hontan baita gertatuko zait, lehenengo denboraldi hortakoa. Eta aipatzeko, hirugarrengo hontan daude aldaketa desente, justu urte desente pasadie bigarren denboralditik, eta lehen instituto edo unibertsitate ingurutan mugitzezan jendea orain ja heldua da eta lan munduan daude sartuta, eta gure protagonista striptease klub bateko zuzendaria da. Orduan, horre baita bizkat telesailan tonoa asko aldatzen du, ingurua baita asko aldatzen da, baino aipatzeko ja bere garaien jakin genuen berri handietako bat da Rosaliak egiten duela bere lehenengo esango nuke, ez? Telesailo baten parte hartzen duen lehenengo aldia izango da? Ez dakit. Hemen txari nintzen niluneri, tipo honek Kriston Rosaliaren antza dauka, baina nun topatzen repartoan, eta esaten ui. Almodobarren pelikula batean. Almodobarren pelikulan bai agertu zen, baina... Telesaietan ez dakit. Baina, hori izan zen, beraien lehenengo, Rosaliak... euforia telesaiak publiko intzun informazioa potentetako bat, bere garaien, ez dakit ja pare bat urte pasako zien hori publiko intzutenetik, baina egia da, kuriosoa dela, nola, Rosaliak, erabaki duten euforiatik, Rosaliari aukera hau ematea, bere garaien, aktore ez ezagunei aukera mantzien bezala, Hunter Schafferrei, adibidez, bere garaien aukera hori mantzien, ez? Bera izan zan lehenengo telesaia, hau izan zan lehenengo telesaia intzuna. Zendaia noski ezetz, Zendaiak ze 13 urtetatik da ezaguna. Txikia, bai. Sheikirapen egin zen oso ezaguna, baina lehenagotik aur moduan ere atera izan da. Eta orain, kiroleko arropa marka bat etera du, ezagiten enteratu zaten ontaz? Zendaiak bai. Bere estilista den Lo Rochekin. Hori da. Eta hauxe, gaurko nere gomendio. Ados, Zendaiaren arropa ikusten ari nintzen, nenuken honen berri. Nik ere nekin. Baina Zendaiak ez du asko publizitatu euforiaren denboraldi hau, ez? Esango nuke, bintzat, de drama bezalako pelikularekin, ikusi da premiera askotan edo prentxarekin asko hitz egiten, baina euforiaren inguruan ez dut askorik ikusen Zendaia mugitzen. Nei esaniko sorpresa zarrapatu dit gaur goizen publiko izana. Bere garaien jakinun hirugarren denboraldi batean gozala, egia azken aldin Instagram askoren ezela erabiltzen nahi, eta igual horregatik. Horregatik izango da ez, egin dituzte festak, egin dute premierra ezak izan. Ja, bai. Osa, ni izango naiz, baina kuriosain zait, gaur baten harrapatu ditela nahiko sorpresaz, eta gustatu zait, egia esan. Gero trailerra ikusita ilusio guztia juntzaizkiet, baina, aber gustatzen zaigun. Ikusiko dugu ea zeitxura hartzen diogun, baina bestelako proposamenetan ere murgildu behar dugu. Goiuri, June, zein dijo horrena, venga. Venga, nik botako dizuet. Nere proposamena. Izena du, bitxia da, Si es martes, es asesinato. Asteartea barin bada, hilketa bada. Eta hau da, telesail bait, oraintxe estrenatu dena, martxoaren 31an estrenatu zen, eta dauka denboraldi bat, eta 7 atal. 45 bat minutukoak, Disneyen dago, ikusteko moduan, eta dena abiatzen da, badago, laguntalde bat esan barruan, baina ez ezagunak dira, bidaia antolatu batean joaten dira Lisboara. Badago bidaia antolatzen duen enpresako emakume bat, eta bidaia hasten da gaizki, ze antza denez, hartuta zuzkaten hotelak, eta ezin dute hotel horretara joan, eta orduan beste hotel batera eramaten dituzteia. Bidaia hasten da horrela gora beratxu, baina zer gertatzen da? Talde horretan, daudela gazteak, bikoteak, familia ezkongabeak, helduak, senarremazteak semeaen erabearekin, eta iristen dira Lisboara, eta hurrengo goizan agertzen da horietako bat, hilda. Eta orduan, talde horretako hainbat kide hasten dira ikertzen, ze badira polizia eleberrien eta misteriozko nobelen zaleak, eta ikertzen hasten dira. Eta orduan zukor ikusten duzu nahiko hasieratik nor egongo den ikertzaien taldean eta nor egongo den susmagarrien taldean, ez?
Orduan, telesaia hau zergatik ekarri dizuedan, berritzailea da? Ez. Hau da, jarraitzen ditu, behin eta berriz ikusi ditugun judaniten pauso guztiak, ez? Talde bat daukazu, hildako bat dago, eta ikusleak joan behar du asmatzen pertsonaiek egiten duten aldi berean, norden hiltzailea, ez? Eta zoaz deskubritzen, beraiek egiten dituzten ikerketa horiekin, eta zuk egin ditzakezu zure etxetik, zure kabalak, esateko nik uste dut hau dela, edo ez dela. Hotel bat da horra bia puntu, ez? Eta horrelakoak ikusi ditugu behin baino gehiagotan, ez? Hasi zen duela hamarkadak eta hamarkadak Agatha Christie horrelakoak egiten, eta gerotik urtero dauzkagu horrelako telesaiak. Orduan, gustatu bazaizue, ez dakit, Only Murders in the Building. Gustatzen bazaizkizue, esan bezala, Agatha Christieren novelak. Edo... Puñales por la espalda. Edo, oida, Knives Out, edo The Flight Attendant, edo horrelakoak gustatzen bazaizkizue, hau gustatuko zaizue ze gainera, bai aipatzeko modukoa dela, aktore puskak agertzen direla, Inma Cuesta agertzen da, Pedro Casablanc, Ana Wagner, Carmen Ruiz, Paulo Pires agertzen da ere, bai? Bai, beste telesail eta pelikula askotan ikusi dituzuen aktoreak agertzen dira, eta umore puntua ere badu, beraz, entretenigarria da. Ez du zuen bizitza aldatuko, ez da batean misteriozko telesail bat hartu eta begirada berri bat eskaini duela zuzendariak, ez? Esango nuke, kategoria hontako beste bat dela, baina bere funtzioa betetzen du, eta hori ere garrantzitsua da, izu? Arropa bezala. Hortxe proposamena, goiurik egin berri dizuena, Disneyen dago ikusgai, ezta? Bai. Vale, oso ondo. Si es martes, es asesinato. Egia esan nahiko, errez, gustora, zuk esan duzu, ez gustatu hartzaizkizu, nolabait, edukin mota hauek, edo telesail mota hauek, baina badauka puntu oso ikuste errez bat, ez? Bai. Hori da. Eta esan bezala, zazpiatal, berrogeita 5 minutukoak direla horrelako zerbait, eta denboraldi bat, eta hortxe. Bueno, hauxe goiuriren proposamena, June, zu edoni? Neriak lotura pixka bat badauka, goiurirenaren estilotik euki dezake pixka bat. Venga, ba. El orgullo, ese fue mi único pecado. Pero no el asesinato. Bienvenida a la República Dominicana. ¿Estáis preparadas para hacer cosas de locales? ¿Cómo iba a saber yo que todo estaba a punto de irse a la mierda? Cristina. Respira, tranquila. Bueno, entzuten dezuen bezala gaztelaniazko telesail bada, espainola da telesaila, eta esa noche izena du, gau hori. Eta Netflixen dago. Bueno, goiurirenak bezala, bada telesail motz horietako bat, denboraldi bakarra dauka, 30-40 minutu inguruko atalak dira, eta 6 atal daude. Eta hemen ze kontatzen digute, aktore nagusiak dira Clara Galle, Claudia Salas eta Paula Usero, eta dira Iruñeako 3 neska, edo aizpak direnak, eta veterinariak dira, edo familiako veterinarian egiten dute lana, bat bada veterinaria, bestea rezepzionista, eta hala. Eta Dominikar Errepublikara joaten dira oporretan. Oporretara juten dien momentu horretan, Helenak gizon bat harrapatzen du kotxearekin, bera bakarrik dagoen momentu batean, eta beldurtuta eta deitzen die bi aizpei, bai Paulari eta bai Krisei. Eta hor, hasten da trama guztia. Bi aizpak batek poliziare ditu nahi dio, besteak ezkutatzen lagundu nahi dio, eta hor hasiko dira aizpa gazteena kartzelara ez juteko bideo horretan, ze egin dezaketen aztertzen, neska horrek badauka aur bat, orduan iloba ez bakarrik gelditzeko, eta ze egin daiteken, maitasuna aizpen artean, leialtasuna, noraino eraman daiteken familia arteko babes hori eta zen muga dauden adierazten ditu pixka telesail honek, eta egia da, lehenengo kapituloa hasten da nahiko umore beltzetik esan daiteke, baino oso draman bukatzen du telesailak. Ni arratsale batean ikusi nuen, lasai xerita igande euritxu batean, eta gustora ikusi nuen, baina egia da, badauzkala gauzatxoak ez da bizitzalatuko dizuen telesail bat. Neri
gehiena pixkat bueltak eman izkiona izan zen, zergatik remarkatzen duten hainbeste Iruñeakoak direla. Iruñeak, hiriak berak ez daukanean hainbesteko pixua. Asko markatzen, osea, 2000 gehiagotan esaten dutelako. Baina... Iruñeko udalak dirua jarri du? Ez dakit den Iruñeko udalak, edo... Horra agian badago... Ez dut aztertu nork jarri duen dirua hor, baina... Hori, telesail bat erraz ikustekoa, trama jongo dena liatzen geroz eta gehiago, eta agian daukan interesgarri horrena da familian noraino babestu daiteken, zein den leialtasunaren muga hori, eta non dagoen mildegitxo hori. ¿Y a la Aita qué le vamos a decir cuando volvamos? Problema para más tarde. Lo enterramos aquí. Pues a mí esto no me parece bien, Chris, por favor, basta de energía Happy Flower. No. Netflixen ikusgai, ezta? Netflixen. Bueno, Netflixen ikusgai, aipatzen ari gara, esa noche, barkatu bai. Esa noche, Junek proposatu duen lan hau, eta tira, hementxe trailerra entzuten ari garena. Coño, Rana Gustavo. Una gilipollas. ¿Por el destino? La verdad depende de quién te cuente el cuento. Os quiero. Yo también. Esa noche beraz Juneren proposamena Netflixen ikusgai dagoena, eta azken 8 minutuetan, nik nerea kontatuko dizuet. Voilà quoi. Je vais dormir chez Rémi ce soir. Tu reviens chez nous un jour? Peut-être. Akaso norbetek hau ikusteko aukera izan duzue, ez da puri-purian dagoen pelikulat, 2 urte dituen lana da, filminera duela hilabete gutxi iritsi zena, baina benetan oso pelikula interesgarri, gogor eta ederra. Close izena du, bere zuzendaria Lucas Dont da, ziurrenik ezaguna Gerle pelikulako zuzendari izan zelako, eta orduan bezalaxe, Angelo Thyssen-ekin gidoia idatzi duena, nolabait dupla hori errepikatu dute. Bi pelikulek badute zerbait amankomunean, eta da pixka bat LGTBIQ+ komunitatearen eskubide, edo behintzat energia eta espazio horietan murgiltzen dena. Gerl ikusi bazenuten, badauka trans nerabe baten dantzari izateko hormonazio eta prozesu horren giroan alako espazioa. Hau ezberdina da, Closen bi nerabe mutil gazte dira, coming of age bat oso estetika ederrean, Belgikan kokatzen dena, baina bi nerabe horien artean, 12-13 urtera arte, oso lagun izan diren nerabe horien artean gertatuko da, kurtso hasi eta maskulinitateak ulertzeko eta maskulinitate toksiko horietan euren arteko harremana, adiskidetasuna, eta batzutan adiskidetasun baino gehiago ere irudi daitekeen hori ezin kokatu, ezin ulertu eta hortik ihes egin beharra. Eta benetan bortitza suertatzen da eskolara itzuli hori. Hemen indiokarrek dio, niko ikusita daukat, inigo oso ona da. Klusek hausnartzen du horren guztiaren inguruan, gertakari batek nolabait banatuko ditu bi mutil gazte hauek, eta beraietako batek nolabait gertatzen ari den hori ulertzeko bestearen amarengana hurbildu eta arekin saiatuko da. Gertatzen ari den edo bere buruan ulertezina den hori kokatzen. Esan da bezala, pelikula ederra da, baina era berean oso goiz bihurtzen da, mikatz, gogor eta gogorra da pelikula, eta tira, uste dut oso hausnarketa interesgarria egiten duela, bizi ditugun jarrera, maskulinitate eta batez ere eskola giroan askotan performatu behar izan ditugun jarrera hoien edota izakera hoien inguruan. Close filminen daukazue ikusgai, eta esan da bezala pelikula belgiar honek sentsibilitatea handiz, begi benetan militanteetatik, badirelako kolektiboaren parte bere zuzendari eta gidoilariak, kontatzen du historio. Mais là tu me laisses. Tu vas chez Rémi ce soir? Non. Quoi? Ari, Rémi. Il est pas là. Eta bide batez,
datorren astean gomendatzen eta saltzen saiatuko naiz, baina Donostiako zinemaldian izan zen pelikula, bertan ere aipatu nuen Albert Camusen novelan oinarritutako François Ozonen L'Étranger edo atzerritarra, El extranjero, filminen estrenatu berri dagoela, asteburu hontan esango nuke iritsi dela, eta oso lan saritua izan da, oso pieza berezia, norbaitek ikusi nahiko balu, datorren astean honen inguruan hitz egingo dizuet. Eta nik, aipatzeko, azkeneko kapituloak atera direla Argigorriak telesaiarenak, ez dut ikusi erabat komendagarrianik biak ikusi nituen erabat jarraian, eta kasualidadez eta suertez larunbat honetan Arnatzekin egon nintzen, Arnatz Portas aktorearekin, eta zoriondu nuen asko gustatu zitzadalako bere papera, eta berak oraindik ikusi gabe dauzka azkeneko biak aktorek oraindik batzuk ez dituzte ikusi azkeneko kapituluak. Egia da, Argigorriak ekin pixkat, aste santuen iritsira horrek pixkat hautsi duela, ez? Bai, beraiek jarraitu dute argitaratzen kapituloak, primeraren argitaratu dira, baina azkenan ikustet aste santuan argitaratzeko daukala ez hori batzuetan, eta nik ikusiet eta gozatu ditute egia esan. Tirantzuleok, guk honekin agurtuko zaituztegu, Gezurrari zor Mikel Marquezen disko berritik munduko hiritarra hainbat idazle, bertsolari, literaturgileren laguntzaz, hainbat gezur nolabait bildu ditu bere diskoan, eta asteazken honetan lan horren inguruan xehetasun guztiak ezagutzeko aukera izango dugu, baina bien bitartean munduko hiritarra kontzeptu puñadistikoarekin, egingo ditugu hurrengo 3 minutuak. Imanol, Eneko, June, datorren aster artezu June, zuek aste honetan hemendik ibiliko zarete, Eneko eta Imanol. Hori da. Eta zu bihar arteko, Juri. Bihar arte? Datorren astean ez zaude. Ez naiz egon. Zingo du bigarren kafeak zu gabe. Takit. Zerbait egingo dugu. Kafe gehiago hartu. Kafe gehiago hartu beharko dugu. Entzuleok bagoaz informazioaren txanda orain, musikari ondoren Iker Gurrutxagaren laguntzaz, eta gu bihar goizeko 11:05 hementsi izango gara bueltan zuekin, kafe hartzeko ondo izan. Adio. Empire non dagoen, badaki zurrabe bat, non egin Londonen, badakizu New Yorken, Empire non dagoen, ta ez dakizu Barkoxe, Euskal Herria den. Mundua balitz legez, zerbait orokorra, kolore bakarreko margolari obra, partikulartasuna ez alda altxorra, hemen ez duzu naita joaten zara horra, partikulartasuna ez alda altxorra, horrere hemen dela oroitzea sobra. Dena berdina balitz, suberaren kea, inork ez luke nahiko, inora joatea. Herri txikiek ere, esnob maitea, ez balute mantendu identitatea. Herri txikiek ere, esnob maitea, hain gustokoa duzun dibertsitatea. Keep calm and bigarren kafea.